Eitu astoa, ene? Ondo astoa, mare? Ze polite eta formala, beti dator gure bile. Zelan gustan dako, ne? Noia, Melon. txaron apurbet. Zezin dut eskusikin ez sartu korra, ze hori gero mare nahi emango txat. Eta zube bai jaten? Zuzer, madarie? Ze gozo. Non da bastoa? Astoa non dau? Non da bastoa? Txaron astotxu. Hor da, bai, gustan dako. Bastoari gustan dako, Tiki, tiki, tiki. Ene. Astotxu da gure lagune, ez da? Bai. Gero etorriko gara barriro? Astoari zagarra emoten? Jan, Jantzu, gori jantzu, jan.